1980 urtean sortu zuten Galtzaundi Euskara taldea Tolosaldeko hainbat euskaltzalek, gure hizkuntzaren aldeko herri mugimendu gisa. Aurretik lanean aritu zen Tolosaldeko birreuskalduntzeko elkartearen testiguari segika, helburu nagusi bat begiz jota zuten hasiera hartan. Eskualdean euskararen erabilera sustatzea eta gure hizkuntzaren normalizazioa lortzea. Axun Aierbe izan zen elkarteko lehen lehendakaria, eta Tolosako plaza berrian zegoen orduko egoitza. Elkartea berehala hasi zen dimentsio handiko proiektuak martxan jartzen. Aldizkaria, 389 zenbaki atera zituen elkartearen proiektu izarra. Kismi taldeak era, oso denbora gutxi dabikigu, hilabete tardiola. Martxaundi, Tolosaldeko musika taldeek euskarazko kantuekin maketa osatu eta kontzertuak eskaintzeko helburuz sortutako egitasmoa. Galtzaundi foruma, Euskal Herriko pertsonaia esanguratsuenek beren ideiak euskaraz azaltzeko gogo eta gunea. Galtzaundik eskualdeko perspektibaz gain, loratzen ari ziren euskara elkarteen arteko harremana estutzeko proposamena egin zuen 1984an. Gaztelun egin zen lehen bileran, 19 euskara elkartek eztabaidatu zuten Galtzaundik mahai gainean jarritako proposamena eta hortik sortu zen euskara elkarteen topagunea, gaur egungo Taupa. 1988 urteko abenduan, bai euskarari kanpainan parte hartu ondoren, garai hartako Tolosaldeko bai euskarari batzordeak, Galtzaundi barne, kontseiluak abian jarritako prozesua eskualdera ekarri eta bertan abiaraztea proposatu zuen, Tolosaldeko euskararen plan estrategikoa abiatuz. 2000ko hamarkadan Galtzaundik zenbait proiektu berri bultzatu zituen, horien artean Tolosaldean egunero egunkaria. Euskarazko eskualdeko lehen egunkaria eta auzitegien ondorioz mantxeta nazionala izatera ere iritsi zen tarte batean. Hamarkada horietan sortu edo bultzatu ziren oraindik ere martxan dauden zenbait egitasmo. Eskerrak zuri, euskararen edo euskal kulturaren alde egindako ekarpenak saritzeko aitortza saria. Txilipurdika ludotekaren gidaritza ere hartu zuen zenbait urtetan elkarteak. Bai euskarari ziurtagiria eskualdean zabaltzea. Mintzalaguna egitasmoa. Euskaraz hitz egiteko premia dutenei euskaraz aritzeko aukera eskainez. Tolosako tertulia literarioak euskarazko literatura zaleak elkartzeko aukera landuz eta taldean literatura lantzea sustatuz. Ibarra Galtza komik lehiaketa euskarazko komikigintza sustatzeko Euskal Herri mailako txapelketa da. Proiektu batzuk martxan daude gaur egun. Esaterako, 2013 urtean sortu genuen Ataria komunikabidea. Eskualdeko euskarazko komunikabideen bateratzea sustatuz eta Galtzaundi aldizkaria ere bertan txertatuta. Eta orduantxe, elkartea bere egitekoa birdefinitzeko fasean ari zenean, eskualdeko euskaltzale kuadrille bat gerturatu zen Galtzaundira. Elkarteak sorreran zuen eskualdeko perspektiba, bere horretan berreskuratzea proposatuz. Esan dezakegu, 2017az geroztik hasi zela Galtzaundi eskualde osoan berriro lanean. Eta horrek ere, ekarri ditu egiteko berriak. Elkartearen lan eremuak definitzea, bazkide egiteko kanpainak, ikerketen eta gizarte aktibazioaren alorrak indartzea, eta proiektu berriak garatzea. Tartean, eskualdeko hizkuntza politika definitzeko asmoz bultzatutako Tolosaldeko euskararen maila. Orain, Galtzaundi Tolosaldeko euskaltzaleen elkartea den honek lanean jarraitzen du. Belaunaldi berriengan eragiteko eta euskararen bizi berritzean ekarpena egiteko asmoz. Euskal Herri euskaldunaren ametsa gogoan, Tolosaldeko 28 herrietan euskararen indar berritzean aletxoa jartzeko asmoz, Galtzaundik 540 galtzaundikideren babesa du gaur egun. 35 urteren ondoren ere, galtzak betelan.